Elepak sortu ditu milaka iritzi. Ta hori oraindik ez dela gugana iritsi. Aldeko zein kontrako aizen bat irrintzi. Ezin ote gara gure gisa bizi. Lehen ama elkargo gaur egun bakarra. Ta neretzako ez da hasiera txarra. Bazegolako hiek elkartu beharra. Noizbait bat egiteko egota iparra. Ba ote da dirurik euskararen dako. Galdera hori dugu gure kalterako. Beraz gure sosare guk eman beharko. Bersoen da